hogei urteko kondena betea dauka Frantzian. Orain, Espainian berriro ere zigortu nahi dute, Frantzian bete duen zigorraren arrazoi berdintxuengatik, inolako froga materialik gabe. Euskal Herrian, askatasuna eta bakea behar ditugu. Ia hiru urte dira Mikel gure artean dagoela, bere sorkuntza libreki eskaini. Idazki hau sinatzen dugunok, gure artean jarrai dezan nahi dugu.